Mediterraneoan gertatzen dena edo Kanarietako bidean fusilamentu erraldoi bat da suizidio baten forman mozorotua. Eta harresiak ez ditu Trumpek bakarrik eraikitzen, hemen ere Hendaia eta Irunen artean bada harresi ikustezin bat. Edo Zeutan eta Melillan, edo Ungrian, edo Auskalo beste zenbat lekutan harresi izugarriak eta ikusgarriak migranteek ez dezaten beren bidean aurrera segitu. Eta Europak segitzen du eraikitzen arantzalan berrezko esiak, txarrantza esi erraldoiak, gure bizilekoa eta gure bizimodua babesteko. Shield.
Beraz, txalo handi bat! Oh!